Euskaraldia dalata, balorazio positiboa egiten dute AEKaren izenean ere. Ikusi dugulako ikasleekin eta lantzeko aukera izan dugu, eta gainera lanketa politak egin ditugu, eta gure ikasleek eta gure bezeroek oso ondo hartu duten ariketa bat izan da. Gainera, AEKaren ADN-ean dago euskararekin eta euskararen erabilerarekin lotuta dauden ekimen guztiak babestu, bultzatu eta ez dakitze adjektibo gehiago sartu, eta hori da egin duguna. Konplizidade asko sortu da, eman digu aukera, lehen esan dudan moduen ikasleekin eta gure bezeroekin lantzeko, eta importanteena, ariketa honekin ez da, nahiz eta gaur Euskaraldiaren azken eguna izan, ariketa hau ez da inondik inora ezerren bukaera, baizik eta gauza askoren hasiera.